Kaixo, Vanessa Sánchez naiz, ETB-ko kazetari eta aurkezlea. Gaur, alboan, gobernuzkanpoko erakundearen azken kanpainaz mintzatzera natorkizue. Zeure mugikorrak eskutatzen duena. Nire lanbidea dela eta gatazka armatu ugari ezagutu ditut, baina ez dut inoiz ikusi Kongoko ekialdekoan bezalako tragediarik. Bigarren mundu gerraz geroztik, hau da hildako gehien eragin dituen gatazka. 5 milioi lagun hildako. Eta han, indarkeria munduko edozein bazterretan baino okerragoa da. Eta emakumea bazara, Kongo da munduko lekurik txarrena bizitzeko. Izan ere, sexu indarkeri maila altuena dauka. Urtero, 1000 emakume bortxatzen dituztean. Eta asko kezkatzena da, Kongo ekialdeko indarkeriaren artean eta gure grina kontsumistaren artean zuzeneko lotura dagoela. Zeure telefono mugikorra. Gailu elektroniko gehienek dituzte hein handi batean Kongotik ekartzen diren 4 mineral hauek. Urrea eta ingelesez 3 T-ak deritzotenak. Hots, tantalioa, eztainua eta wolframa. Tantalioak elektrizitatea metatzen du zure mugikorrean, soinua egin dezan. Vibrazioa berriz wolframak eragiten du. Eztainua bestalde zirkuituak soldatzeko erabiltzen da. Eta urreak azkenik kableak estaltzen ditu. Talde armatuek 5 milioi dolar irabazten dute urtean mineral horiek salduz. Ezetz asmatu, ze erosten duten talde armatuek diru horrekin. Horrexegatik deitzen diegu hain justu ere gatazka mineralak. Bide luzea egiten dute mineral hauek meategitik zure mugikorreraino. Kongoko ekialdean talde armatuek kontrolatzen dituzte meategiak, kontrabando bideak eta sasi zergak kobratzen dituzte. Ondoko herriekiko mugetatik ateratzen dituzte mineralak kontrabandoan. Handik berriz Afrikatik kanpora bidaltzen dituzte Asiara. Non Tailandia, Malaysia, China eta Indiako galdategietan fintzen dituzten mineralok. Galdategi horietan, munduko beste leku batzutatik eramandako mineralekin nahasten dira Kongokoak. Eta hori dela eta, oso zaila da, baina ez ezinezkoa, puntu horretatik aurrera haien aztarnari jarraitzea. Tantalioa, eztainua, wolframa eta urrea denok ezagutzen eta estimatzen ditugun produktu teknologikoetako osagai bihurtzen dira. Telefono mugikor, ordenagailu eramangarri, tableta, bideokontsola eta kamera digitaletako osagai alegia. Gailu horien bizitza baliagarria amaitzean Afrikara edo Asiara bidaltzen dituzte haietako asko, jokabide hori debekatuta egon arren. Bigarren eskuko merkaturako produktuak balira bezala bidaltzen dituzte, baina zabortegietan bukatzen dute, hemendik oso urrun. Eta gailu horiek eragiten duten kutsadura eta ingurumen hondamenak berriz, are laburrago egiten dute hango herritarren bizitza eta suntxitu egiten dituzte euren baliabideak. Kongoko miliziak eta talde armatuak boterean nork eskuratuko borrokatzen dira elkarrekin, baina biztanleria zibila izutzeko eta zigortzeko ere erabiltzen dute indarkeria. 2013an, adibidez, 1 000 000 lagunek alde egin behar izan zuten beren etxeetatik, gerratik eta indarkeria girotik ihesi. Horra zeure mugikorrak eskutatzen dituen berri txarrak. Baina berri onak ere baditugu, indarkeria amaierazteko ahalmena daukagulako. Gatazkekin harremanik ez duten produktu teknologikoak eskatu behar ditugu. Gure enpresei eta gure politikariei esan behar diegu gatazkarik gabeko teknologia nahi dugula. Sartu webgune honetara, gatazkarikgabekoteknologia.org eta utzi zure helbide elektronikoa kanpainaren alde egiteko. Gehiago ikasi, ezagutza partekatu eta izan ekintzaile. Eman ezazu zure mugikor zaharra Kongoren alde edo babestu diruz Kongoko errefuxiatuen aldeko proiektuak. Kongoko ekialdean 5 milioi lagunetik gora hildira dagoeneko. Bada garaia sarraski hori geldiarazteko. Denok lagundu dezakegu Kongoko gerra geldiarazten. Orain, zure txanda da.